Anaiarrebok, Gabonetan jarraitzen dugu gaurko elizkizun honetan be. Jangoikoak gizaki guztioi deuskun maitasun misterio hori kontemplatzen bizitzen. Bere etxera etorri zan eta onartu eben guztiei jangoikoaren seme alaba izateko eskubidea emonu zen, haren izenean sinisten badabe. Gaurko irakurgai ederronek esaten dauzkuzen berba ederrak. Jangoikoaren semea, Jesus ez da etorri beste mundu batetik. Beste bere etxea bera gurea da, gurea beba da. Bere zorkarian agertzen da Jesus, bere etxean, esan duzkun San Juanek evangelioan, Maria gandik gorputza harturik gure artera etorri jakun. San Juan apostoluak gehiago orain dinozku jaunaren seme alaba egiteko eskubidea be emon duzku. Hauxe da titulo handia baino gehiago izate benetazkoa. Anaiarrebok hauxe dugu, egoera barria Jesus jangoikoaren semeak sortu izandakoa eta emona. Eta urtero Gabonetan indar berezi batez gogoratzen jaku hauxe. Jangoikoaren semea gure artean dago gugaz bizi da. Egoera barri horretan parte hartzeko, gupe onartzea beragaz bategitea eskatzen deusku. Baina zelan parte hartu eta zelan ulertu misterio hau. Juan apostoluak dinozku Espiritu Santuari jakituria erregutuz, eta Paulo Santuak azaltzen deuskuneran, zeruko aitak emon deizuela jakituriazko eta goi argizko espiritua. Bera ezagutzeko argitu begi zuen bihotzetako begiak. Hau da, guk bihotzetik ezagutu behar dugu jangoikoa Jesus aurra Belenen jaioa. Geure aurretik beste askok Jesu Kristoren bidetik egindabe ibilbidea, santutasun bidea. Bere hitzaren bitartez munduan bere lekuko izan dira eta jangoikoaren grazia horri jarraitu. Beragan jangoikoaren maitasun aske eta gainezka aurkitzen dugu. Harengan bere benetako maitasuna, irmoa eta leiala hartzen dugu guztiok, gizon emakume aur mundu guztiak. Fededunok zer sinistu edo norekin fidatu jakin barik, gabiltz geure kristau bizitzari sarritan, sustrairik emon ezinik. Gauza garrantzitsuena da Jesus jangoikoaren giza aurpegia kristau komunitateen erdigunean jartzea. Hau da Jesusen irudia, Jesusen evangelioa, Jesusen persona gure artean ikusi eta begiratzea beti. Berarengan jangoikoaren maitasun askea eta gainezka aurkitzen dugu. Harengan bere benetako maitasuna leiala izango dala guretzako beti. Gabonetako jaiak bai, Anaiarrebok, urte barrion eta zoriona uste edo nahi izate bat baino gehiago, sortu daiken zeozer gogorarazten deuskue Gabonak. Jangoikoaren grazia hau eta laguntasunik handiena munduan sortua dala. Eta gaurko evangelioan San Juanen berbak jarraituta barriro. Munduan argiak argi egin dau. Beraren argia ezagutzen eta gozatzen dabeenak
haren grazia eta egia ezagutuko dabe. Gabona egu berriak urte barria izan daitezela, Jesusen graziaz bizi gaitezela gure bizitzetan eta bere bidea egiten alegindu gaitezela urte barri honetan. Argi horren indarra guztiok eskatu deiogula, jaioiakun jangoiko umeari, espirituaren indarraz, bere laguntzaz gure bihotzetan argi hori beti izan dagigu. Hala izan dadila.